gerra pasata geho, jendia hasi zuten asko kartzelea ematen, da hiltzen dola. Gerra etozan orduen, 17 urtegaz kartzelara. Da gero kartzelan 3 urte nitun, da gero soldadu, da preso 8 urtetik gora. 12 etorri zen, Guardia Zibilak pareja bat eman zuten ere aia. Eta sartu, eta 4 urte, egon zen. Birien hartu zuen itxea zegoela, eta hartu eta eman zuen, da kamo gehiago bueltatu. Ni 6 urte, bestiak 3 urte eta bestiak 8 hilabete. 3 nahi, gehiatu ginen. Mainetik, Andrapilo baterua bi izan karzelara. Da, gura amabe kartzela erroa bien. Da oso harto bileakun, da zeninte koronel batek paetan kontra jota hiltzun. Oso bare. Lehen guzua, harrapatu zuten da Hernanik ozean, Kampo Santun fusilatu zuten. Nere aman, anai gaztiena nartu zuten, eman zuten ondarreta, antzion kartzela ordan, eta gaur arte. Orduan ezin ikusia zeolako, mozte jende kartzela hartzen zuen da geho zehera, baina zerrein zuen gizonak, ondo kolokatu bat zeolako, que sei jo. Orduan asko jende asko hiltzen, hemen bakarrik ez toki ikusitan. Claro, gu umia ginen ongi egan da ez hain larri, baina gure ama gero esate oskun, bera etxitxa egon zala, haitxa afusila uteguala. Segaitxek ez, hola izate zen. Etara zesitzuen, kamino bastarrera eruan, bun, enterrau da se akabo. Txarren hemen zan, gabailatu, eunez loitik ez, da gabailatu, eta oime bat okarami, eta loik ezinen. Deitzen mentzuen gabian amabitan, fulano eta libertad absoluta, menuda libertad tengo jo. Gabien geho tirua, bate joan. Geho ikuste ginen, gure etxetikan kaposatu bertan hartze baizen. Eta kuartoko lehiotikan ikuste ginen, fusilatzen da nola itxezien. Ama ez dinuzten, kendu mendikan esate zion lehiotikan. Baina beha behatu zen dago da behit. Bareta kontra nagoatzen, eta lurrea. Dor zubik bate bado, eta hor, hilda horre gotatzen zituen. Libri hortzat eta zubik bi hortzat horre gotatzen zituen. Eta hiltzen zienen botak eta zapatak eta muinagate osozoik eta hori denak gane ote ziren kameluan. Ta tiruak. Eta batzu bertan gelditzen ziren hilda. Zituen jasotzen. Eta bestatzuk zangak inzituzten bi zanga. Eta baten sartu zituen 3, eta bestian 4 usten den. Eta segun sartzen zituen bezala lurra botatzen zuten. Eta gau baten ebe jintzun. Eta gu jugun ginen ikustea, eta batek hanka biztan zagan. Dotxan dio narrapa bi ingureitza. Da, otxan dio maineko Kampo Santura, kamioetan zenbat hilek arrabiaen Kampo Santura. Da gu juten gainean, aberre gauretxa ikusiketu. Andre bat zeon, nire aman edadekoa, 4 ume txikikin. Eskua arriba Espainian etzulako, aurrena 4 ume eta geho ama hiltzituet. Afusilatu, rororrat, fuera, antxe.